Kaixo, orain arte ikusi deguna izan da Faradayek esan zuena eta berak ikusi zuen zirkuitu batean korrontea induzitzen zela, baldin eta zirkuituaren azalera zeharkatzen duten eremu magnetikoaren lerro kopurua aldatzen baldin bazen. Eta aldaketa hori izan daiteke handiagotu ala txikiagotu. Faradayek orduan esan zuen noiz induzitzen zen korronte bat zirkuitu batean. Eta Lenzek ikusi zuen korronte horren noranzkoa nolakoa zen. Orduan, horretarako imaginatu behar dugu espira bat azken finean funtzionatu dezakela, eta bada horrela, iman bat bezala. Imaginatu hau dela gure espira, orduan, korrontea baldin badoa horrela, egingo genuke modu honetan eremu magnetikoa adierazteko, orduan, gure behatzak beti markatzen du iparra. Orduan, espira hau korrontea horrela jungo balitz, funtzionatuko luke iman bat bezala hemen iparra eta hemen hegoa zuena. Imaginatu hau dela gure espira, hemen ez dago korronterik, eta hau dela gure imana. Eta imaginatu hau dela ipar poloa, Horrela egiten dugun heinean, zer gertatzen da? Hemen sartzen ari diren lerro kopurua handiagotzen ari dela. Orduan, Lenzek ze ikusi zuen? Ikusi zuen, hau horrela egiterakoan, espiran sortzen zen korronteak egiten zuela honela. Orduan, sartzerakoan, korronte induzitua holakoa da. Beraz, hemen ikusi zuena izan zen, korronte induzituaren noranzkoa fluxu aldaketari kontra egiten diola. Nik hau esplikatzeko askotan esaten dut hau dela ume bat bezala. Imaginatu, ume batek eman nahi diozu jaten eta berak ez du nahi. Orduan zer egiten du? Egiten du bultza, areaka, sortzen du horrela. Berriz, hemen baldin badaukazu hasiera batean eta honela egiten baldin badezu, zer gertatzen da? Hemen lerro kopurua urrutiratzen ari zaren heinean joten dira txikiagotzen. Orduan, umeak zen nahi du, momentu honetan zuk entzen diozunean berak nahi du. Orduan zer egingo du? Erakarri eta erakartzeko hau iparra baldin bada, berak sortu behar du hemen hegoa. Orduan, korronteak egingo luke horrela hemen ikusteko iparra eta hemen hegoa. Hau hemen daukazue. Hemen faltatuko lirateke nolabait adieraztea hemen dauzkagula lerro gehiago, Orduan, hemen sartzerakoan oraindik sartzen ez ziren lerroak sartuko lirateke, hau da fluxua handiagotuko litzateke, eta hemen berriz ateratzerakoan lerro kopuru gutxiago lirateke, orduan fluxu txikiagotzen ari da. Hemen fluxua handiagotzen ari da eta hemen fluxua txikiagotzen ari da. Eta erantzuna zein da? Horren kontra, hau da. Handiagotzen dezula, nik txikiagotu nahi dut. Eta konpentsatzeko egiten detena da. Hemen sartzen dezunean iparra, nik sortzen dut hemen iparra. Zu ez sartzeko. Berriz, urrutiratzen denean, nik zer ikusten dut txikiagotzen ari direla. Hau da, aldaketa bat egiten ari da. Eta aldaketaren kontra. Nolabait esan dezagun dela inertzia bat. Orduan, zuk txikiagotzen dezula fluxua, ni handiagotu nahi dut eta konpentsatu nahi dut. Orduan, zer egiten dut? Hau. Kendu didazuna nik nahi dut. Orduan, horregaitik, askotan, nik pentsatzen dut modu erraz bat ulertzeko dela umearena bezala ikustea. Jaten eman nahi didazula, nik ez dut nahi. Orduan, bultza egiten dut. Bultzatzeko ipar bat zer egin behar dut, hemen iparra sortu. Berriz, daukat hemen eta kentzen didazula janaria, eta orduan kentzen didazunez nik nahi dut janari hori, eta hau iparra denez, erakartzeko sortu behar dut alde honetan hegoa. Horrela, Orduan, hau da modu simplista bat ikusteko, baina nik uste funtzionatzen duela eta dela errezazuek. Irakurri hau eta ulertuko duzue. Edozein kasutan,
Zerbait ez bada ulertzen, mesedez esaidazue eta esplikatuko dizuet berriz ere agian beste moduren batean, bale? Venga, gero arte!